gaur egun historikoa dela lehenengo aldiz Euskal Herriko sindikatu guztiak mobilizatzen ari garelako Gernika Palestina herri ekimenak deituriko mobilizazio egun batean, ez? Eta gure ustez horrek gauza ezberdinak adierazten ditu. Adierazten du alde batetik 11 aldiz erakutsi duen bezala Euskal Herria herri solidario bat dela eta munduan zapalduta dauden herri guztien ondoan borrokatzen jarraitzen duen herri bat dela, ez? Eta bertze alde batetik agerian gelditzen dena da genozidioren larritasuna eta nazioarteko testuinguru honen larritasuna zen mailatakoa denez. Gaurko ekarrateratzea salatu nahi duguna da genozidio baten aurrean gaudela eta genozidio hori ematen ari dela Europar Batasunaren konplizitatearekin. Horregatik ere zuzenki interpretatu nahi dugu estatuko Espainiar estatuari exigitzeko batetik armak gehiago Israeli saltzea eta bestetik ere harreman komertzialak behin betiko zetetzea horrelako estatu hiltzaile baten aurrean. Eta azkenik hemen gaude sindikatuok dei egiten diegu Nafarroako langileei jarrai dezatela mobilizatzen behin betiko lortzeko benetako zuetena eta baita ere Palestinaren okupazioa bukatzea. Interpelazio bikoitza egin nahi dugu. Alde batetik interpelazioa patronalari behingoagatik Israelen gerra estrategiarekin, Israelen estrategia militararekin eta sionismo genozidarekin behingoagatik harreman oro buskatzeko. Eta bertzetik nazioarteko komunitateari, gobernuei eta instituzioei azkenean batez ere estatu batuen eta Europar Batasunaren babesarekin Israelen impunitatea eta impunitate oro babesten eta bermatzen ari direlako. Gaur hemendik ere aipatu den bezala, Hasan Al-Khatib laguna gogoratu nahi dugu, Gernika Palestinaren laguna barrazkilaria atzo Israelen bombak erail zuten 10 pertsonekin batera eta berak hainbat aldiz Gernika Palestinaren deialdiak eta Euskal Herrian egiten ziren mobilizazio eta deialdiak Palestinan zehar eta mundu osoan zehar zabaltzen zituen. Eta gaur hemendik gure omenalditxo bat eskaini nahi diogu. Gure azkeneko interpelazioa langile klaseari, sindikalgintzari eta nazioarteko sindikalgintzari. Presionatu ditzagun, aktibatu ditzagun gure eskura ditugun presio mekanismo guztiak nazioarteko komunitatea presionatzeko bingoagatik konponbide integral baterako negoziaketak abiatzeko Palestina libre bat bermatzeko eta preso eta ieslari palestinarrak bingoagatik beraien etxean libre eta aske egoteko.